gaurkoan 4 urteren ondotik, hemen batu gara, Joxan hartzeren joan zala 4 urte bete dira, eta bera omentzeko egin diren beste 2 ekimen aurkezteko ere, gaurkoan hemen batu gara. Esan beharra dago, lehenengo atal hontan, omenaldiaren lehen erdi hontan, oen parian dakaten Joxan hartze enborretik antologia poetiko izeneko lana aurkeztera etorri gehala, eta hau kontu hau aspalditik datorren historioa da. Aspalditik emateu, aspaldi 10 urte ez, pandemia aurretik, justu pandemia lehertu aurretik Balea Zuri argitaletxeko kideak hemen daudenak ez nire albuan eta nire parian etorri zidan Maite eta Biori aurkeztea antologia bat egiteko asmoa zutela Joxanen lanaren inguruan, eta guk udalaren ikuspegitik nola ez, Joxanen figura aintzat hartuz eta inungo duduari gabe baiezko eman genien ez, udalak atu di gabe baiztuko zula proiektu hau. Kontua zer da, etorri zala denonak igun pandemia mundial hau eta pixkat kontu guzti izoztu zula. Eta Juan Ramon Makuso etorri ziztegunean irailaren bueltan ez proiektuarekin gu ginala iaia aztuta ez, baina negala pixka etorri izozkailuak sartuta. Eta gaur gatoz ilusio handiz proiektua aurkeztea. Eta orduan beste gabe, gehiagi luztatu gabe, nik gaurre hemen onduan dazkate Pello Otxoteko eta Felipe Juaristi, diala Balea Zuria argitaletxeko kidiak, eta behiek emango eskizua gehiago, lanaren inguruko xetasunak. Lehenik eta behin, eskerrak eman Usurbilgo udalari ekimen hau martxan, gurekin batera martxan jarri zuelako, eta haiei esker lortu dugu Balea Zuriaren eskutik antologia hau ateratzea. Eskertu nahiko nuke berezikire bai, Carmen Esteban, gure esku zabalez jarri duen material guztia, eta baita Elkar Fundazioa, Jose Mari Sors hemen gurekin dagona, baita ere errestasunak eman zigulako. Liburua Balea Zuriaren laukideok antolatu genuen, antologia bada, Joxan hartzeren poemen antologia bat, eta gu gera erantzuleak, gure esku geratu zen poemen aukeraketa, eta oso pozgarria da guretzat ekarpen honetan, edo ekimen eta ekarpen honetan, parte hartzea. William Blake, zuzenean ora hemen idatzita daukadan testora, William Blake poeta ingelesak esan zuen, mundua hondarrale batean ikusteko eta zerua basalore batean, bildu infinitua zure esku aurrean eta eternitatea ordu betean. Iruditzen zait, horrelako gauzak ikusi eta adierazten dutenak pertsona apartak direla. Natura txikitzen ikasi behar da modu integral eta inklusiboan. Bere egia saiestu gabe barneratu eta gizakia unibertsoaren silborra dela kontutan hartu gabe bertan kokatu mundu harmonikoan. Horrelako ariketa egiteko gaitasun berezia eduki behar da. Are gehiago, bertatik bestelako irudiak edo irakaspenak ondorioztatzea eta bestei igortzea lortzen dutenak nahiko urriak dira. Horietako batzuk, artistak, musikariak, idazleak edota poetak izaten dira. Hain zuzen ere, Joxan hartze horietakoa zen, eta bere poesian horrelako keinu, zehaztasun, eta puntu ugari topatzen ditugu, bakoitza bere nabardura bereziekin. Irudi, paisaia, metafora, hitz joko, musika eta sanai ederrez betetako lerro ugari utzi zizkigun. Gaur egun euskalduntasunaren ondare kulturalean betirako txertaturik dauden poema eta kantu ezagunak bere eskutik jaso ditugu. Bitartean, esaldi bat, bi begi, maitasuna maitatzeko eta maitatua izateko, Lanbroa bide osoan zehar
gure baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten saiatzeko, basoaren oioetatik haratago. Argia eta ilunpea, kontzientziak dardar egiten duen espazioa, momentu miragarria, egoera magikoa sortzen du Joxe Anartzek bere hitzak geure entzumenetik barneratu eta geure gogoa zulatzen dutenean. Eta maite ditugu, maite, horrelako sentsazioak, lanbroa gure begiak ez ezik, geure izaeraren zutabeak kolokan jartzen dituenean. Etzen gai sakonak eta baita egunerokoak ere jorratzen dituen poeta soila, aitzitik, poesiaren misterioari eta berotasunari esker, bizitako gertakarien ezagutza zinezkoenean barneratu nahi duen poeta bakan eta suarraz ari gara. Originaltasuna hartzeri datorkio bere baitan arakatzen zuelako, arnaz poetikoa bere izatearen sakon-sakonetik iristen zitzaiolako, intentsitate, zehaztasun eta originaltasun handiz. Gure hizkuntzak ere Joxe Anartzeren poesian arnasten du. Eta arnasteaz gain argitasuna eta dizdira lortzen du lerro bakoitzean halaber. Hitza eta kantua menderatzen zuen, eta bien arteko talkan gure sustraien jakun miragarria sortzen du. Halaxe nabaritzen da bere hitzetan eta bere hitz jokoetan, non musikaltasuna eta ritmoa nagusi diren. Horretaz gain, mezu sakon eta sentipen benetakoenen adierazle dira bere hitzen joskera bereziak eta ele deigarrien nabarmentze ugariak. Eta hau guzti hau bere egunerokotasun oinarrizkoenean ere islatzen zen. Bere keinu, bere begirada eta isiluinak konpartitu genuen ontzat. Hau guztia izaera sendo eta doainez betetako pertsona batenak dira. Eta berak idatzitako lerroak horixe islatzen dute. Ez dago lerro bakar bat ere unearen magiaz beteta ez dagoena. Dena da ezoikoa haren lerroetan, dena da musika, dena eskaintza, dena harmonia. Gaian hitzak jorratu izan ditu, hala nola, herria eta gure kulturaren aitorpenari dagozkionak, naturaren oihartzunari buruzkoak, gizakia eta bere ñabardura ezberdinak eta jainkoaren presentzia. Azken honen hildoa sakonki jorratu zuen bere bizitzaren ondarreko bi liburuetan. Baina edozein gaietan arituta ere, modu mistiko eta estetikoan fokatzen zituen bere lerroak. Bere keinu guztietan eta irribarre bakoitzean lilura igorriz. Urrats guztietan, behatzen duen begirada bakoitzean eta egiten duen ekintza bakoitzean magia arakatzaile bat dago. Horregatik, musika isila, soinudun bakardadea eta jarrerasiko magikoak ager daitezke bere hitzetan, eta beti sugar gori batez gidatuta, haratakoaren presentzia. Joxanek ez zuen arimaren gaua ekarri gogora, ez egun senti dizdizaria, ez dago izalba baino atseginagoa zen gau iluna ere, aitzitik. Bere poemadik ederrenetako bat oparitu zigun lanbroa pausatuz, ilunbean dizdira baten bila. Horrexegatik maite ditugu gure bazterrak lanbroak eskutatzen dizkidanean. Eta eskutuko lanbro hori argitze aldera, egiaren sugarri indartsu agertuko zaigu mistika berezi baten eskutik. Zer iskutatzen duen ez ditanean ikusten uzten, orduan hasten bainaiz izkutukoa, nire baitan pizten diren bazterma miresgarriak ikusten. Joxanen mistika keinu txikien mistika da, eta laino edo lanbroaren mistika. Ikustea eta ez ikustearen ertzetan mugitzen den mistika. Lerro zehaztu gabe eta gorputz difuminatuaren mistikan mugitzen dela esango genuke. Haren mistika ez dago volumenaren hutsean, naturaren taupadan baizik, baita lurraren arnazan eta zuaitzen berotasunean ere. Sugar mistikoa errauts izoztua da, hotzetik eta ziurgabetasunetik elikatzen dena, eta hala ere, txori kantarien eta kimu loredunen egun sentia iragartzen du.
giza jarrera da hori. Gauari argi burrunba bat, handi bat ateratzen diona. Iluntasunaren ilunpelodia zeharkatutako argiak sortzen duen distira itzela bezalakoa. Bere hitzak irakur ditzagun, bizitzaren oparia arnasten dugunean berau dastatuz. Gogoa argituko digu, pentsamendua zorroztu eta begirada postasunez beteta utziko. Horrela, iluntasuna nekez ager dakiguke. Izan ere, argi handi edo txiki batek, gela ilunena indarrez argitzen baitu. Bati egin dezaioken omendaririk onena eta bikainena izan daitekela. Nei hartzek eman didana, hartzeri itzuli, poesia moduan. Bizitza ireki zen eta ixten da. Hormak ez dira ez ixteko, ez irekizeko, bereizteko baizik. Autopistak bereizten du, trenbideak bereizten du, errepidea bereizten du, herria bitan banatuz. Eta eraberean, herria beste herriekin lotzen du, elkartzen du, adiskidetzen du. Mendia, ibaia, basoa, bakardadearen etxe dira, bakardadean bakartuz, bakardadean goxatuz, bakardadea tantaz tanta irentziz, bakardadea janez, edanez, bakardadearen mintegian minduz, poemak irudikatzen dira, bakardadearen iturrian, itolarrian, poemak sortzen dira. Poema ireki zen eta ixten da, tximeleta, txori, euli, izaki txiki gisa, harina, baina azkea, leuna, baina azkea, ederra, baina azkea. Egoak ebaki banizkio, baina nola ebaki arnaza izeari, nola kendu ura euriari, nola erauzi berdea zelaiari, nola laportu txingarra zuari, nola eskutatu distira argiari. Zuaiza moztuko banu, zer lizateke lanbroa basoan. Itxasoa lehortuko balizaigu, norentzat gatza. Mendia beheratuko baliz, gure pareraino ekarriz, zertarako elurra. Larrosa zapalduko bagenu, nora usaina. Gizakiari begiak ebaki banizkio, dena lizateke ilun eta belz. Gizakiari egoak ebaki banizkio, zertarako askatasuna. Bihotza ireki zen eta ixten da, ireki zen da. Lagunekin kantuan, anaiekin solasean, arbasoekin ametxean, maite dugunarekin gorputzean, baldin eta poza eta itxarropena bada, ixten da. Askotan ixten da, bakeri gabean. Itozen da, askotan itozen da, eriozaren malkoetan.